orain urtebete etxean geunden kalera irtetzeko irrikaz. Aurten, bidaiatzeko mugak ditugun arren, guk amesten jarraitzen dugu. Eta beti bezala, oztopo guztiak gaindituz, unibertsoraino bidaiatuko dugu. Gure espaziontzian bidaiatu nahi aldozue? Zatozte gurekin. Gure proiektuaren aurkezpenera. Ikusiko duzuen ikuskizuna unibertsoaren sorrera izango da. Bai, hilabete hauetan unibertsoak dituen sekretuak ikasi ditugu eta zuei erakustea pentsatu du. Gu primera pasatu dugu, ea zeiero gustatzen zaizuen. Sortu zenean, estanda handia entzun zen eta unibertsoari sorrera eman zitzaion. Eta horrela, galaxiak, izarrak, gure eguzki sistema sortu zen. Gure galaxia esnebidea da. Gauza zoragarriz osatuta dago. Ni izar bat naiz. Lurperengatik gertuen dagoen izarra naiz. Argia eta beroa ematen diot lurrari. Ere gaude, urrunago baina izarra gara, eta argia eta beroa ematen dugu. Egonak zara inmekau zeruari begira? Oartuko zara zeruko izarretan irudiak ikusten dire. Izarrak bata bestearekin elkartuz gero konstelazioak osatzen dira. Zezen bat, arraina, artzizi bat eta bikirikote bat aurkitu ditzakezu. Eta izarren inguruan miraka dabiltzan gorputzak aldakizu ezer diren? Bai, planetak eguzkiaren inguruan miraka dabiltzaten astroa. Baina argi, ez dute berezko argirik. Nazki eguzkiaren argia islatzen dute. Planetak honako hauek dira: Merkurio, Artizarra, Lurra, Marte, Jupiter, Saturno, Urano, Neptuno. Bai, sortzi dira, orain urte batzuk Pluton ere planeta bat zela esaten zuten. Bai, baina gaur egun badakigu nanoplaneta bat dela. Bai, goazen sortzi planeta ezagutzera.
Nire kolora grisak eta horiak dira. Ni argitarra naiz. Ez naz eguzkietik dagoen gertuengo dagoen planeta. Baina beroena. Gaua zerura ondo ikusi baduzu, begiratzen baduzu, ondo ikusi nazakezu. Ni lurra naiz, eguzkitik kontatzen hasita hirugarrena naiz. Bertan bizitzeko baldintza proposenak ditu. Hemen dagoen ura, argia eta beroari esker bizi gara gu. Zaindu gure etxea! Ni Potolomeo naiz eta eguzkia lurraren inguruan biraka zebilela uste nuen. Ni Koperniko zientzilaria naiz eta lurra eguzkiaren inguruan biraka zebiltzala adierazi nuen, baina inork ez zidan sinetsi. Ni Galileo Galilei astronomoa naiz eta teleskopioa erabiliz Kopernikoren teoria egiaztatu nuen. Marte naiz, kolore gorriko zerriak izanez planeta gorria deitzen didate. Ni Jupiter naiz, eguzki sisteman dagoen planetarik handiena naiz. Ni ere Jupiter naiz, baina ez naiz planeta bat, erromatarren jainkoen jainkosa naiz. Ni Saturno naiz, eta eraztu nabarmen batez inguraturik nago. Gu asteroideak gara eta ederto gabiltzan horiak bezala bueltaka. Begira zeraztun dotoreak. Ni Urano naiz. Urdin koloreko eta Saturno eta Neptunoren artean nago. Ni ere eraztun fin-fina zinguraturik nago. Ni ere Urano naiz, zeruko jainkoa Amalurraren senarra. Ni Neptuno naiz, urdina baita ere, eta Saturno eta Urano bezala eraztunez inguraturik nago. Ni itsasoko erromatar jainkoa naiz, Jupiter eta Plutonen anaia. Eta ni Pluton naiz, hau da hotza, planeta bat ez naizela esaten diaten mendago uste guzti hauen ondoan. Gu denbora guztian eguzkiaren inguruan biraka gabiltza. Lurraren satelite bakarra, ikusten zuenean zuelotara joan behar duzu. Gabon!
Balaude satelite gehiago espazioan? Bai, beste planeten inguruan biraka daude. Espaziora lehen aldiz? Ni Laika naiz, espaziora joan zen lehen izaki biziduna. Laikari esker gizakiak espaziora joan gintezkeela jakin genuen. Eta horregatik animatu zen gizakia ere espaziora joaten. Eta nork izan zen espaziora joan zen lehen gizakia? Ni Yuri Gagarin naiz, espaziora joan zen lehen gizakia. Lur planeta oso polita da espaziotik ikusi. Astronauta naiz eta ni izan nintzen ilarkaren urra zapartzen lehena. Gu aldiz eta kolez gara eta Armstrongekin batera egon ginen ilargian. Ni ez naiz egun ilargian, baina bai espazioan. Egatz naiz euskalduna. Ba aldakizu espazioan ez dagoela lurrean dagoen gravitatea? Horregatik astronautek zein espaziontziko gauzek flotatu egiten dute. Orduan astronautak hegazka bezala biltzen dira espazioan? Bai, eta horren eraginez giharrak ahuldu egiten zaizkie. Horregatik da garrantzitsu astronautientzat egunero ariketa fisikoa egitea. Eta nola egiten dutero? Oean ez ezta? Hornari lotutako zaku batean sartu eta bertan lasai egiten dute lo. Eta nola dutxatzen dira? Gura izuaitza ere beheraino eroriko. Ezin dira lur planetan bezala dutxatu eta horregatik toalkia berezi batzuk erabiliz dituzte. Zer kuriosa, ura erateko ere komeriak izango dituzte. Ura erateko gaztotxoak erabiltzen dituzte.
prestatu duzue? Bai! Eta asko ikasuzue? Bai! Hurrengoan ere prestatuko dugu zerbait.